Kaixo sexy kuadrilla, zer moduz zaudete, kaixo, hemen txegaude, beste igande batez, ni Iruñe naiz, Arkakuso, zuen Iruña izenaren deklinatzaile ofiziala, eta gaurko bideoan, pixkat de chill egongo gara, hemen nire infusioarekin, erretzen du dela albahaka eta kanela infusioa nago, osea, super obsesionatua honekin. Eta zeren inguruan hitz egingo dudan gaur, obsesionatuta edo nire topean dauden gauzekin. Guai iruditu zait horrelako bideo lasaiago bat egitea eta zuekin partekatzea, momentu honetan nolabait esatearren obsesionatzen dauten edo nire topean dauden gauza ezberdinak zuekin partekatzea, izan abesti bat edo musika talde bat, izan pelikula bat, izan irakurri dudan azkeneko liburua, ikasi dudan zerbait, infusio bat dena delakoa. Esan dudan bezala, ideia guaia iruditu zait zuekin partekatzea, ze horrela ere zuek iruzkinetan zuen topak edo zuen obsesioak, momentuko obsesioak guztioekin partekatzen aldin badituzue, agian musika talde berriak deskubritzeko aukera izango dugu, liburuak, telesaiak, ikaspenak partekatu, dena. Kontua da, hemen badudala txuletilla bat eta ez dut bertan apuntatu eta beraz lehenengo gauza esango dudana da hartzen ari naizen albahaka eta kanela infusio hau. Osea, nire obsesioa ez da ikusiko hortxe. Bueno, jartzen du albahaka eta kanela manjerizao, kanela, hau da, albahaka portugesez, manjerizao. Idiomas, querida! Kanela betianik gustatu izan zait, de hecho botatzen diot kanela aldudan gauza guztiei. Osea, kolakauari basiko, osea, badut nire kanela potetxoa kolakauaren ondoan. Eta bueno, albahaka, nahiko nuke albahaka bat izan, etxean frogatzeko ea ez zaidan hiltzen. Eta orain hasiko gara, hemen txuletan dudan zerrendarekin. Lehenengoa dela, irakurri dudan azkeneko liburua. Pare bat irakurri ditut urte hasi zenetik, baina buru gomendioen bideorako utziko dut bekatua. Eta gaurkoan Turearen abenturaen sagaren azkeneko liburuarekin dator. Jon Arretxeren azkeneko liburua, Muskera Marruak, eramango duela Ture gure Bilboko San Fran auzoko gure detektibe gogokoena Kanariar irletara. Entretenitu nau, baina esan beharra daukat, gehiago gustatzen zaizkidala San Franen edo Bilbon gertatzen diren abenturak. Bigarrena, ikusi dudan azkeneko telesaia, normalean telesail desente ikusten ditut, baina fuerteena eman didana izan da Mentes Kriminales, ez dakit noiz ikusi duzuen, baina hartu nuen Disney Plusen hasieratik bukaeraraino, eta espero dut jarraitzea, ze utzi ninduten pixkaten plan, eta orain zer. Baina, bueno, bada FBI-ko sekzio bat egiten dituenak gaizkileen profilak, ez? Nolakoak diren eta horren arabera topatzen eta espetxeratzen dituzte. Eta hor, aipatu beharra dut, badituela bere urteak 14 edo 16 denboraldi dituela, eta Garziaren pertsonaia bezalako bat, edo Emily Prentisen pertsonaia bezalako bat egotea, top-tope. Bale, azkar jarraitzeko, pelikula bat, Amazon Primeko Josearen jokoen euskaraz ez dakit, eta hori baditu dela liburuak lehenengoa irakurrita, baina hori ere liburu gomendietarako. Baina Los Juegos del Hambreren prekuela hori, ingelesez deitzen dela The Ballad of Songbirds and Snakes. Bueno, hori, pelikula hori ikusi nuen, non ikusten den Snow presidentearen gaztaroa, nola baita esatearren, eta zenolako lotura izan zuen, eta nola gosearen jokuekin. Eta bueno, nire iritzea da, horrelako pelikulak asko gustatzen zaizkin diri, baina ezakit. Liburua irakurri beharko nuke ere, baina nik uste dut kasu honetan liburuak emango dizkiola ez 100 buelta, 500.000 buelta. Ze badakizue normalean liburuak, pelikulak baino hobeak dira. Azken aldian buklean entzuten dudan abestietako bat oso berria da. STR talde euskaldunare pionerroa abestia da, eta buklean nago, flipas. Beno, eta urte hasieratik esango nuke kriston deskubrrimendua izan zela niretzat Sara Azurza, eta bere Hiri Junen umeak abestia eta bideoklipa, fantasia bat. Bidea ez ikusten baduzuen, begiratzen duela gora eta ez ona, horra eta ez ona, da justari naizela pantailara begira. Saiatuko naiz ez, bale, ez nazu ez dueri. Horrelako chill bideoak edo bideo lasaiak egiteagatik asko inspiratzen nauen
sortzaile bat Juliana Canet da, katalanez sortzen du eta ezakit, lasaitasun handia ematen diate bere bideoek, bere solasaldiek, eta esango nuke akaso formatu hau berarengan inspiratuta egin dudala, ezakit. Ez dut uste niri hain lasaia geratuko zaidanik, ez naizelako lasaia, baina, bueno, oie, ez dago gaizki, ez baduzu ezagutzen, txekeatu, sartu bere YouTubeko kanalean, TikToken, Instan, eduki pilo bat sortzen du, gainera eduki sortzaile bezala lan egiteko aukera du. Katalunia Radion uste dut lan egiten duela programa super guai batekin, en plan salseoena, osea, mesedez, behar dut horrelako bat euskaraz, eta behar dut horrelako horretan egon. Urtea hasi zenetik gertatu den gauza edo gauzen bat, esango nuke horrela aipagarriena, esango nuke izan direla bai Betagarriren kontzertua eta baita Zetaken kontzertua ere. Ezakit, hola hausnartzen, bakizu, ezakit zuek dutxatzen zareten bitartean buruari bueltak ematen diozuen, baina aurrekoan konturatu nintzen 2023an kontzertu askotara joan nintzela eta wow, oso ongi pasatu nuela. Eta 2024 honetan ere berdin, jarraitu nahi dut, hildo beretik. Ja, bideoarekin bukatzeko, hilabete honetan, bueno, edo urtea hasi zenetik izan dudan ikaspen bat, izan da, hobe egina, bikainaren ezina baino. Honek esan nahi du, egitea perfektua ez badago ere, ze perfektua egotearen zain gelditzen banaiz, ez dut inoiz egingo. Eta horren helburua zen ere, besteak beste, igandero kanalera bideo berria igotzen. Zelen gertatzen zitzaidan askotan, ez nuela ez YouTubera igotzen edo TikTokera igotzen edo blogera igotzen, edukirik, izan bideo, izan testua, ja sortuta zegoena, osea, ze bideo pila bat grabatu ditut, baina jartzen nintzen hain exigentea eta autoboikoteatzen hasi nintzen, ez zegoen niretzat, wow, super eduki topa izan behar du, ba ez, guazen gutxika estera eta hartuko diogu erritmoa, eta beti ez gara egongo, it's perfect, ba ez da perfektua izango, baina horrela ere ikasten joango gara. Beno ekipo, ze iruditu zaizue gaurko bideoa, grabatzen eta gidoia prestatzen nagoenean, pentsatu dut agian guailegokela tarteka hilabetero edo 2 hilabetean behin horrelako bideo bat egitea, uneratzeko ere nola nagoen, zein puntutan nagoen, zer den hor buklean entzuten dudana, ikusten ari naizena edo irakurri ditudan azkeneko liburuak, ze ikaspen izan ditut, eta ze goraipatzeko ekintza edo gertatu den. Gainera, iruditzen zait, ariketa egon daitekela guaia ere zuek iruzkinetan zuenak partekatzen badituzue, artista, idazle, liburu, telesail berriak deskubritzeko, sortzaile berriak deskubritzeko. Orduan esan, mesedez iruzkinetan ea gustatu zaizuen bideoa, gogoratu igandero bideo berria dugula kanal honetan, gaurkoz bukatu dugu, eman like, arpidetu ezer ez galtzeko eta badakizue sare sozial guztietan, eta badakizue sare sozialetan arkakuso bat duzuela sareetan saltoka, beraz ere, TikToken, Twitterren, Ixan, Instan, Twitchen arkakuso bezala topatuko nauzuela, beraz, jarraitzera gonbidatzen zaituztet ezer ez galtzeko. Beti esaten dudan moduan, mila esker ona iristeagatik, bideoa ikusteagatik, eta datorren igandean egongo gara, muxu bat, eta gor, datorren igandera arte, sexiz!